Bideo honetan 29. orrialdeko 20. ariketa. Dino laburtu erro hauek errotzaile komunetara eta ordunatu txikinetik handienera. Ia. Esaten dagoanean laburtu errotzaile komunera, esan nahi dagoana da, bilatu behar dugula errotzaileen arteko emekatea. Beraz, bilatu behar dugu 2, 3, 4 eta 6 arteko emekatea. Beraz, faktorizatzen badugu zenbakiak, 2, 3, 4 eta 6, gogoratu, emekatea dala hartzea, biderkagai komunak, faktore komunak eta ez komunak berretzaile handienarekin. Beraz, izango zen, bikarratu, bider 3, beraz, emekatea da 12. Beraz, orain laburtzen dugunean errotzaile komunera, errotzailea aldatzen dugunean, hau da, kasu honetan adibidez, erro 7 ipini beharrean ipintzen dugunean 12, bilatu behar duguna da erro baliokidea. Gogoratu, erro baliokide bat bilatzen dugunean, azkenean oso horreza dela ikustea berreketa eran ikusten badugu, adibidez. Esan nahi dudana da, erro 7 berreketa lez, da 7 ber bat biren. Berretzailea eta errotzaileen artean zatiki bat dago. Hori zatiki baliokide bat aurkitzerakoan, lortzen dugu beste erro baliokide bat. Kasu honetan, errotzailea 12 bihurtu nahi dugunez, izendatzailea da 12, beraz baliokidea izateko 12 zati 6, 6 12-ren. Eta hortze daukagu gure erro baliokidea. Beraz, kasu honetan egin dugu berreketa bezala. Bihurtu dugu berreketa, bilatu dugu zatiki baliokide eta gero berriro ere erroa bihurtu dugu. Baina hau, behin aztertu eskero oso horreza da jarraian bilatzea. Orduan badakigu berretzailea eta errotzaileen artean erlazio bat dagoala, dala zatiki bat biren, eta zatiki horren baliokidea bilatu eskero 6 12-ren badago. Beraz, orduan zer egingo dugu orokorrean? Errotzailea 12 bada, 12 zati 2 6, beraz 7 ber 6. Urrengoa. Daukagu 3 errotzailea, beraz 12 zati 3 4, 30 ber 4. Urrengoa. 12 zati 4 3, berrogei ber 3. Eta azkenengoa, 12 zati 6 2, beraz, 81 ber 2. Behin erro baliokideak lortu dugu zanean, orain egin behar duguna da ordenatu txikienetik handienera. Orduan ja kalkulua egiten dugu eta horren arabera ordenatuko dugu. Behin kalkulua egin eskero, ikusten dugu txikiena hauze dala, bigarrena hauze, hirugarrena eta laugarrena. Orduan ja, idazten dugu azken emaitza. Azken emaitza hauze izango litzateke, ja hasierako erroak erabilita.